Kaixo, gaur Rush Aur jolasa aurkeztuko dizuegu. Bakarka jolasteko jolas bat da, 8 urtetik aurrera gomendatuta. Arazoa konpontzeko gaitasuna asko lantzen du, logika eta kontzentrazioa barne. Goazen ikustea. Tablero bat daukagu, hemen kotxe pilo bat eta kartatxo batzuk. Karta hauek erronkak dira. 60 erronka ditugu 5 nibeletan. Usten duzue, berdea, horia, geroz eta zailagoa dira. Alde batetik erronka, bestetik erantzuna. Zein da erronka beti? Kotxe gorria bidetik ateratzea. Ikusten duzuenez, hementxe ez dago paretarik, beraz hortik atera beharko dugu. Goazen lehenengo erronkarekin. Kotxeak hemen bezala jarriko ditugu. Jartzen jongo gara. Kotxe bakoitza bere lekuan. Beti jarraitu behar dugu esaten diguna. Eta urdina falta zaigu. Vale, hortxe. Zegin beharko genuke ara kotxe hau batera. Ezin denez mugitu, bestea mugitu harrituko. Hau mugituz gero, honea ezin dugu jo, eta hemen tapatu egingo digu. Hau ere mugituz gero, jarraitzen du kotxea atera ezinik. Beraz, goazen ikustea zeintzu diren egin behar ditugun mugimenduak. Horrela mugituz gero, oraindik ezin dugu kotxea atera. Oraindik ez, baino hau mugitzen badugu, kotxea kanpora doa. Beraz, hortan datza jolasak. Geroz eta erronka zailagoak izango ditugu, eta beti kotxe gorria atera beharko dugu bere lekutik. Zuen aurrak bakarka jolasteko, jolas egokia dela, pentsatzen baduzue, hemen beste aukera bat. Beraz, jolastu, probatu eta gozatu.